Kaixo, ongietorriak 2025ko 8 maiotara, laster txupina jaurtiko dute hemen udaletxeko balkoitik. Une hauetan ikusiko duzuenez euria daukagu, baina egia da atertzen ari dela apur bat, 8 eta 4etan sekulako ekaitza izan dugu. Eta orain, euria gutxinaka apaltzen ari da. Eta bitartean, udalak adierazi du, ez duela atzera egingo, izango dugula laster txupinazoa. Eta ikus dezakezue, aterpetan badagoela jendea, Perez plaza betetzeko jendea badagoela, baina, momentuz ez du laguntzen eguraldiak. Espero dugu atertzea guztiz, eta plaza berriro gainezka egotea. Eta, aurtengo txupinazoak protagonista argia dauka, Adratan elkartea, eta bere kide batekin mintzatuko gara orain bertan, hain zuzen pregoia irakurruko duen kide batekin, eta ea sekotatzen digun, sartuko gara apur bat udalbatza aretoan, eta berarekin mintzatuko gara. Kaixo! Zer moduz? Kaixo, ondo, Urduri? Badaukagu hemen gurekin esaldu du moduan, Adrataneko kide historiko bat gainera, eta, ez dakit zelan jaso duzuen ohore hau. Hasiera batean, pose handiz, baina gero hasi ginen pentsatzen eta beldur ginen, esan genuen zenolako responsabilitatea, ezta? Ez dakit nork esan zuen agian, hobeto izango litzateke txupinero izatea, ze bakarrik egiten dozu holan eta badago. Ze bestela, prestatu egin behar dugu testua eta ez dakiz zer, baina oso harro gaude eta eskerrak eman nahi dizkiogu herriari gu aukeratzeagatik oso pozik gaude. Eta zeri buruz izango da zuen, pregoia? Pregoia, hitz egingo dugu hasiko gara erroetatik, bai? Historialari garenez edo gutxi gora bera olako zertzo bai garenez, eta gero amaitu nahi dugu, gaur egungo denboraldietan, posez bizitzeko jaiak eta betikoa. Eta norbaitek ez badu ezagutzen Adratan, Urduñen ziur jende guztiek ezagutzen dela, baina Urduñetik kanpo agian badago baten bat ez duena ezagutzen, Urduñako antropologia lantzen duen elkarte bat. Deitzen duguna, hori da egiten duguna. Egiten duguna bada, guk egiten duguna bada bulego lana, ezta? Egiten dugu, ikertzen dugu, datuak bilatzen ditugu, eta gero baldin badugu esposaketak eta olakoak egiten ditugu. Nahi duguna da gure historia jakitea, baina batez ere edatzea, guztio jakitea. Hori da gure nahia, gure desioa, eta gaur egungo jendeak eta gazteek hori jakitea askoz gehiago maite ahal izateko gure hiri hau, Orduña. Eta urte luze hauetan, ze aspaldi zaudete lanean, nik uste pasarte historiko bitxiak eta interesgarriak ere azaleratu dituzula, zuretzat zein da bereziki interesgarria, zure ikuspuntutik, ikuspuntu pertsonaletik? Egin duguna zein den importantena? Zuretzat interesgarriena zuretzat. Normalean egiten duguna badire solasaldiak jendearekin. Aintzineko jendearekin, ez dakit ofizioi buruz hitz egiteko, edo ganaduei buruz, edo olakoak. Eta solasaldi horiek oso ondo ateratzen dira. Jendeari gainera asko gustatzen jako, eta ez dakit. Ahozko testimonio horiek edo oso politak dira eta bitzia gainera. Ederto, ja laster, atera behar zarete balkoira, orduan ez dizugu denbora gehiago lapurtuko, animo, ziur oso ondo egingo duzuela, eta zorionak, jakina. Mi esker zuei. Laster arte, esan bezala, orain mintzatu gara Adrataneko kidearekin, begiratuko dugu zelan doan plaza, ea euriak eten alditxo bat eman digun, eta berez, euria ez da guztiz eten, baina ikus dezakegu, ja nahikotxo apaldu dela, ez dela lehen bezala hain bortitza, eta jendea animatzen ari dela purka-purka ateratzen, ikusten ditugu ere beti jai fanfarreko kideak, euren musika tresnekin ateratzen, eta, apurka-purka jendea biltzen ari da hementxe bertan, plazan, foru plazan, eta, utziko dizuegu jendea ikusten, eta badaukagu gurekin alkatea, orduan mintzatuko gara alkatearekin. Gaixo Iker, zer moduz? Ondo, orain euria egiten, baina,
menditik eguzkia ateratzen ari da, así que hobeto, bai. Bigarren jaiak ja alkate moduan, aurrekoak izan ziren apur bat lehenengo esperientzia, honetan ja oinarri sendo daukazu, ez zelan ikusten duzu. Bueno, bai, pasan urteko bereziak izan ziren, nire lehenengoak jaiak izan zirelako, eta uste dut beti jaiak bereziak dira, no? Baina aurten, nire aita txupinera da, eta bai, bereziak dira. Eta espero dugu, jaiak onak egitea, uste dut jai batzordea programa oso ona egin duela, eta ziur nago urduñatarrok ondo pasatuko dutela. Eta, ipatu duzu aita duzula txupineroa, zelan etxean giroa 8 maioak baino lehen? Bueno, pizka bat urduri dago uste dut, bai, pizka bat urduri, baina merezita, eta Txema bai, uste dut bi pertsona oso garrantzitsu eta oso garrantzitsuak direla Urduñan, Bedarbide eta bere erakundei beti egon dira lehen lerroan, eta jarraitzen dute, bai, eta uste dut oso merezita, eta Adratan bai, oso merezita. Bai. Orduan, mesua eurei dagokienez oso merezitako aitortza dela. Zure kasuan aitari dagokienez zer azpimarratuko zenuke? Han egon da, ia ez dakit, 45 urte jadanik, badagoan Bedarbide presidente moduan, eta uste dut ilusio berberarekin dagoela lehen egunetik orain arte. Eta hori oso eredu da, nire aita da, baina eredugarria dela lanari ekitea beti ilusio. Txema berdin, lehen egunetik orain arte, ilusio berdina, Urduñaren alde lan egiten, eta Adratan berdin, bai. Eta, aurtengo jaiak hastear daudela, herritarrei zein mezu zabaldu nahi diezu? Espero dut jaiak, jaiei, disfrutau dezaten, errespetuz, mesedez, hori garrantzitsue da, eta espero dut eguraldi ona bai egitea, euri egiten, zarra, espero dugu, eguraldi ona egotea. Ja, uste dut eten duela, así que hobe. Mesua da hori, errespetuz eta ospatu, baina errespetuz. Eta iaz, galdetu genizun, zein da zuretzat ekintza interesgarriena edo gehien gogoko duzuna? Ez dakita urten ekintza berarekin geratzen zaren edo baten bat daukazu nolan berezik? Gogoratzen zen ekintza izan nuen pasan urtean, baina ni bai, ni friki bat naiz eta oso tradizionala. Beraz, maiatzaren 8an komitiba, eta komitiban buruan joatea, nire oso hunkigarria da, eta hori da nire ekintza, nire ekintza hori da. Bai. Hori oraindik falta zaigu, aste bete, erdian dauzkagu hainbat ekintza, ez dakit alkatearentzat nolakoak diren jaiak, ze gauza bat da, herritar zume gisa, disfrutatzea eta ondo pasatzea eta gozatzea, baina alkateak bestelako ardurak ditu, ez dakit zelan bizliko dituzu. 24/7, bai, auzokideak disfrutatzen dute, baina, geu politikariok disfrutatzen dugu, baina ez da berdina, beti egon dargara leku guztietan. Ardurak dituzu, Ardurak ditugu. Gauez, ni beti maiatzaren 8an alargatzen dut gaua, baina beste egunetan... Txintxo, bai, hori da. Hurrengo egunen azterketa, ez? Hori da. Bale, Iker, mil esker tartetxo bat ateratzeagatik gurekin hitz egiteko. Zuei, tortzagatik. Bai, eta, espero dugu jaiak zuk esan moduan errespetuz bizitzea, eta inolako arazorik gabe egotea, eta bakarrik postasuna izatea titularra. Hori da, bai, eskerrik asko zuei etortzagatik. Eta hori da, disfruta dezagun festak, baina errespetuz, hori da nire mesua. Ertu, Iker, mil esker, eta animo guztiarekin. Hemen genuen Iker, pozik hainbat arrazoiengatik, alkatea delako, jakina, eta, udal ordezkari nagusia delako, bere aitak jaurtiko duelako txupina, eta, bereziki gaurko eguna,
polita geratzen ari delako, badakizue duela minutu eskaz euria genuela protagonista hemen Foru Plazan, baina orain protagonismoa hartu dute herritarrek, badoaz apurka Foru Plaza betetzen, 100 ditugu ja begien aurrean, eta badirudi jendea ari dela konfiantza hartzen, eta bakoitza bere, batzuk euritakoarekin, beste batzuk ikusten ditugun moduan, Euskal Herriko edo Nafarroako ikurrarekin, ditugu orain bihotza ateratzen ari diren konpartza kideak, eta aurten saietuko naiz gehiegi ez oiukatzen, lortzen dugun. Hori bai, gogoratu nahi dizuet gaurko egitaragua zeinen, hemen daukazue aurreko egunkarian, aste honetan argitaratu dugun aldizkarian, baizik eta duela 2 aste argitaratutako aldizkarian izan genuen jaien argitalpen berezia, eta hori baliatuko dut apur bat gogoratzeko zein izango den egitaragua gaur eta beste egun batzuetan. Gaur, udaletxea izan dugu Puripurian, 8 maioetako karteleiaketako irabazleak izan ditugu hemen, gero aurten jaiotako urduñarrei egin diete ere harrera, CD Urduñako ume taldeari egin diote ere aitortzaz lortu dute liga irabaztea, eta laster, 9:00, ez dakit zehazki zenbat minutu falta diren, minutu edagian segundo falta diren 9:00 izateko eta txupinazoa izateko, eta gero, ziurrenik izango ditugu beti jai fanfarreko kideak, giroa berotzen hemen azteko Foru Plazan eta gero ziurrenik beste kale batzuetan, eta 11 kaldera izango ditugu Erromeria Osabi, duela gutxi entzun ditugu Erromeriako musikariak probak egiten hemen Foru Plazan bertan, eta gero DJ Cool izango dugu, eta biharko badaukagu 10:00 patata tortilla lehiaketa eta paia lehiaketa. Gogoratu behar dut, bi hitzordu gastronomiko horiek Urduñan sekulako arrakasta dutela, eta izan liteke gaur gauez batek autua hartzea txoko bat erreserbatzeko, bihar sukaldatzeko. Gero 12:30, goizeko 12:30 izango duzue animazioa Rokalean taldearekin, eta 5:00 Zezen plazan herri kirolak egongo dira kuadrien artean. Gazteentzako hitzordu garrantzitsua da hori, jende Urduñako gazte mordoa biltzen dira hor. Proba bereziak eta umoretsuak egiten. Eta gero 7:30 Zezen plazan ere bigantzak izango dituzue. 9:30 Deriba taldearen kontzertua disfrutatzeko. Deribako kide batzuk badira Urduñakoak, eta hemen tokiko musika disfrutatzeko aukera izango duzue. Geroz eta jende gehiago biltzen ari zaigu hemen plazan, ikusten ditugu, lehen aipatu ditugu ikur batzuk, Euskal Herriko ikurrak, hor ikusten ditugu ere Palestinako ikurra eta beste ikur batzuk, eta biharko egitarauarekin jarraitzeko 11:30 Foru Plazan Akerbeltz Erromeria, hauek dira klasikoak, erabat klasikoak, Akerbeltz Erromeria, ezin dira falta. Eta gero DJ Blesif ere nahiko klasikoa bilakatzen ari zaigu eskualdean, aiarako jaietan ere izan genuen, eta bihar hemen Urduñan izango duzue. Igandeari dagokionez, 10:30 ohiturari eta tradizioari lotutako ekintza bat izango dugu, lor eskaintza Antiguako Virginiari, eta hemen ditugu txistulariak,
Bueno, hemen entzun dituzue txistulariak, oraindik jotzen ari dira, eta gogoratuko dizuet esan bezala, bihar 12:00 barkatu biharez, igandean, 12:00 umeentzako plana duzuela, erraldoiak eta buruhandiak egongo dira herrian zehar kale jiran. Gero, ordu batetan, kaleko musika dinamizazioa egongo da egingo taldearekin, eta 5:00 Harresi barruan, aurten, hau berritasuna da, Harresi barruan, Erdi Aroko harresi historiko horren barruan, izango dugu ekitaldi berezia, kasu honetan, erauntzi dantza taldearen eskutik. Iaz eguraldi kaskarraren ondorioz egin behar izan zuten Josefinotan, eta aurten espero dute eguraldiak laguntzea eta harresian bertan egitea. Gero, 6:30 udal pilota lekuan elite mailako emakumezko eta gizonezko partidak izango dituzue. Aipatu beharra dago, pilotak hemen zaletasun nahikoa sortzen duela, Urduñan, badagoela talde bat, eta badagoela zale mordoa jokalariak, eta egun horretan pilota lekua betetzen dela, frontoia betetzen dela, eta hori entzungo dugu pregoia. Bueno, gora 8 maio oiuekin, uste dut, emango diogula hasiera jaiei, laster jaurtiko dute txupina, esan bezala, txupin eta pregoi borobila atera zaigu, eguraldia atertu da, eta jendea jadanik urduritzen ari da, ordoa txupina. Eta estanda egin du txupinak eta jaiak. Hemen ditugu udaletxetik ateratzen ari diren pusikak, jendea biltzen pusiken azpian, eta ordoa bigarren txupinazoa. Horrek ere egin du estanda. Eta hemen daukagu jadanik 8 maio jaien hasiera. Hasi da erraldoien kale jira.
hasi da jendea sakabanatzen, hemen Pusikekin jolasean. Eta egia esan da, bueno, ez genuen espero eguraldiak horren beste laguntzea, baina bai, hemen daukagu primerako eguraldia orain, jaiak hasteko, eta ea gauez eusten dion. Hemen ditugu Pusikak, orain digesten. Eta esan dakoa, hasi dira herritarrak, bilatzen euren tokia, umek udaletxe azpian Pusikak hartzen, nerabeak kuadrillak osatzen ari dira, eta badaukagu kuadrillaren bat hor dantzan. Eta bueno, hasi dira erraldoiak Foru Plaza usten. Eta hemen ditugu Urduñako lagunak, posposik. Eta Pusikak ez dira amaitzen, ez dakitzen bat Pusika puztu dituzten, baina bueno, badirudi ez direla amaitzen, argiak piztu dut hemen balkoian bertan, eta hasi da jaia zipristintzen herria, erraldoiak laster sartuko dira Alde Zaharrera, Foru Plazan Euskal Herriko eta Palestinako ikurrak, kuadrillak, umeak, adainan hitzeko lagunak, ziurrenik tabernetetan sakabanatzen, eta ez ahaztu, Urduñako jaiak ez dira bakarrik asteburu honetan, hurrengo asteburuan ere izango ditugula, aste osoan izango ditugula ospakizunak, astelenean atsedenaldi txiki baten ondoren asteartean hasiko dira berriro, adinen araberako egitarauak izango ditugu, eta gero, nola ez, asteburuan, betiko ohiko ekitaldi arrakastatsuak. Eta hemen geroz eta jende gehiago balkoian, paradosikoa badirudi ere, uste genuen lehenago aterako zirela, baina ez, geroz eta jende gehiago hemen balkoian, gutxienez gure aldean. Eta bueno, esan bezala, batzuk, nahiko modu estoikoan, beste batzuk dantzatzen eta kalea hartzen, baina bai, hasi dira jadanik 8 maioak, eta, laster agurtuko dugu gaurko emisioa, jendea ari da sakabanatzen, eta gu ere, gure tokiaren bila joango gara, laster erredakzioan egongo gara gaurko argazkiak igotzen eta partekatzen, bideoak ekoizten, eta, beti jarri, fanfarre beti jai moduan, sakabanatuko gara, eta, ospakizunekin egingo dugu bat, baina gure kasuan informazioaren aldetik. Ikus dezakezuenez, ireki da hemen utxunetxo bat, aurreko alkate bat hemen daukagu zirikatzen gure lana, eta esan dako hemen hasi dira utxuneak sortzen plazan, jendea ari da bere tokia bilatzen jaietan, ari da gozamenerako txokoaren bila, eta gu ere, gozamenerako tartea baino, bagoaz gure erredakzio tokiaren bila laster, eta orduan, laster arte gogoratu Instagramen, Facebooken, Twitterren, izan, edo TikToken topatuko gaituzola, eta nola ez, aiaraldea.eusen, gaurko irudiak, bai bideoan, zein argazkietan, orduan, laster arte eta kaleetan ikusiko dugu elkar.